Elize katolikoaren agintari gorena da aita santua, baina izan dira hain santu ere izan ez direnak, hemen zortzi. Joan amabigarren aita santuak pornokrazia izeneko garaian agindu zuen. Bere agintaldian instituzioa burdel bilakotu zuela esan ohi da. Joan amabigarrenaren senide izan zen Benedikto bederatzigarrena. Hiru aldiz izan zen aita santu eta titulua saldu zuen aita santu bakarra izan zen. Alexandro VI Borja familia boteretsukoa zen. 9 seme-alaba izan zituen gutxienez, horietako batzuk aita santu zela. Sergio hirugarrenak bere aurreko bi aita santuak hil zituen eta ziurtatu zuen bere semea izango zela hurrengoa. Esteve VI bere aurrekaria Formoso hilobitik atera eta epaitu zuen. Gorpuaren sinodoa deitzen zaio epaiketari. Formosoren jarraitzaileek hil zuten Esteve. Ilegalki hautatutako aita santu bati antipapa izena ematen zaio. Antipapen zerrenda luzea da. 1276an lau aita santu izan ziren. Gregorio Amargarrena, Inozentzio Bosgarrena, Adrian Bosgarrena eta Joan XXI. Bonifazio VIII ezaguna da, Dantek infernuan kokatu zuelako, bere bekatuak ordaintzen.